Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur espaziora joango gara, baina ez da izango ohiko bidaia. Ez gara koetez joango, baizik eta kotxez. Bai, entzun. Prest zaude historia harrigarri hau ezagutzeko? Bai, oraintxe bertan espazioan dago Tesla bat. Bai, oraintxe bertan lurra orbitatzen ari da. Joango gara poliki-poliki. Zer egiten du kotxe batek hor? Nola bidali zuten? Eta zein helbururekin egin zuten. Ezagutuko dugu. 2018an publizitatea egiteko era aldatu zen. SpaceX, Elon Musk daukan enpresa horrek, Falcon Heavy izeneko koete bat jaurti zuen. Eta zer zeraman koete honek? Tesla kotxe bat. Eta zein izan zen helburua? SpaceX enpresaren indarra eta teknologia erakustea, eta bere kotxea saltzeko publizitatea egitea. Egia esan da marketing estrategia bikaina izan zen. Gainera, kotxe horretan maniki bat sartu zuten eta maniki horri Starman izena jarri zioten. Eta are bitxiagoa den datua. Espaziora joaten zen bitartean musika bat entzuten ari zen. Eta zen David Bowie ateratako abestia, Starman. Orain Tesla hori, kotxe hori, eguzkiaren eta lurraren artean orbitatzen ari da. Eta honek liluratuko zaitu. Kotxe hori espazioan orbitatzen egongo da milioika eta milioika urte. Denborak eta erradiazioak ondatuko dute, baina kotxeak bertan jarraituko du. Zuk zer uste duzu, ideia baliagarria izan zen, ala marketing estrategia bikaina? Eta zer iritzi daukazu Elon Musk ekintzailari buruz? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte!